Aste honetako poliedroan, gazte talde atsegin bat izango dugu gurekin, atera berri dute EP bat, hau da, 3 abestietako lan bat, eta gurekin izango ditugu Belgorriko eskide guztiak, gehienak, bere proiektuai buruz hitz egiteko, eta erakusteko esan bezala zein jatorrak diren. Eta esan bezala gurekin, Belgorriko taldekideak, ez guztiak, baina gehienak ditugu. Lehenik eta behin, galdetuko dizuet, zuen izena abizenak, zuen izenak apur bat zuen buruak aurkezteko. Ni Madalen naiz. Ni eneko albizua. Baina torti deruna. Eta galdera albizua. Eta zer egiten duzu bakoitzak taldean? Ni abeslaria naiz, eta falta den mutil bat baita ere abeslaria da, eta bateria ere faltan dago. Ni gitarra jotzen dut. Ni bigarren gitarra ere. Eta ni basua jotzen dut. Falta irenak dira Luken abeslaria eta Jona bateri jolea. Oso, no? Lehenengo galdera, apur bat izango da, aitzakia, ez? Ze, gonbiatu zaituztegu, atera duzuen EP-aren aitzakia dela eta, orduan, ze sortu duzue, non topatu dezakegu, zein izango da horren ibilbidea? EP bat sortu egin dugu, 3 abesti dituena, eta uste dut aurkitu aldera plataforma guztietan, no? YouTube eta Spotifyen seguru. Bai, eta gero gehiagotan ere, bai. Adibidez, Amazon eta horrela. Bai, enbiende. Bai, izan ere aukera jauzit zitzaigun, lagun bat dugulako lan produkzioa ikasten ari duena, eta proposatu zigunea maketatxo batzuk egin genituen, eta hori modu improvisatu batean atera zitzaigun aukera, eta hortaz baliatu gara egiteko maketa edo EP hau. Non grabatu duzu, zuen lagunaren etxean edo lehentxegu lokalean? Bi zatitan egin dugu, lehenengoian ginen Erandiora, eta hor, egin genituen grabaketak, bai abeslarikin eta instrumentuak bakarka, eta gero Amurrion kontatu batekin, egin genituen mezklak, eta horrela sortu ditugu 3. Erandion egin genituen bi mutiekin ikasten ari direnak modula, produkzio musika modula, Julen eta Gaizka izan direnak, eta haiek grabatu egin zuten EP guztia gurekin, eta gero beraitaren lagunaekin TG deitzen dena, egin zigun mezkla guztia eta masterizazioa. Eta eskerrak irurei eta 4 bankos ere bai lagundu zigutela grabatzen, porque ni ez nengoen grabatu ziren taldean, eta Jona bateri jolea ezin izan zen joan, eta orduan lagundu ziguten 4 bankoseko grabatzen. Beste musikariek ere parte hartu dute Bai, grabatzen. Ze bitxia. Eta aipatu duzu, ez hau da EP bat, eta gero, ez dakit 3 horiekin eta beste abesti batzuekin ere, disko bat bere osotasunean sortu nahi duzu, ez? Osea, printzipioz baitugu abesti gehiago, baina justo, hori, kontatu dutena, bi lagun horiek behar zuten grabatzeko, sin más, 3 abesti edo, porque zen proiektu bat, egintza klasiko eta orduan, aprobetxatu genuen, aprobetxatu zuten, eta orduan, 3 ja ditugu grabatuta, eta gero gure ideia printzipioz da, 3 horiek gehi orain ditugunak grabatu gabe, haiek grabatu, eta gero danak batera, disko batean igo, baita ere Spotifyra. Eta, orain arte aritu gara, zuen musikari buruz hitz egiten, baina berez, zein generotan sartuko zenukete zuen musika? Galdera oso on bat, da, pentsatu egin dugu, gaur, egun guztian pentsatu egin dugu zer esan, baina... roka izango litzateke oinarria, bai, no? Más o menos. Bai. Baina hortik, uste dugu beste genero batzuk. Variante asko ditugu, depende zein abesti daukagun abesti batzuk dira askoz tirandoa metal edo horrela, eta beste batzuk dira akustikoak. Denetarik daukagu. Gainera, orain konposatzen gabitzan abesti bat, saiatu dugu baitere reggae gio bat dola ematen, orduan gabiz, probatzen gauza desberdinak, eta ea non ikusten garen gure burua erosoago edo. Orduan, oraindik zaudete, nolabait, zuen soinuaren bila edo horlako bilaketa batean zaudete? Bai, azkenan ez dugu, nik uste dut ez dugula nahi bakarrik
genero batean enkasillatu edo, porque azkenean horrek ere bai ez dizu uzten, porque adibidez orain, pues, pentsatuko egiten dugu reggae bat, pues igual, baldin bazaude enkasillatuta rockean edo punkean, igual ezin duzu reggae hori egin, azkenean guk nahi duguna izatea da, pues, askatasun hori egiteko nahi duguna. Eta adibidez, bueno, aipatu duzue, soinu metaleragoak, gero soinu poperagoak ere badituzue, Bai. reggaea, zeintzuk dira zuen eraginen unibertsoan, zein talde sartzen dira, edo bakoitza dauka berea, edo nola... Nire ustez bakoitzak duela berea da. Adibidez, niri gustatzen zait asko Bob Marley edo los Dire Straits dela lehenengo roka egin zena, eta pues, bakoitzak izango du berea. Bai, niri adibidez, bueno, kordatu ertzainak, The Clash, Special, ez dakit. Osea, azkenean nik uste dut, ari garenean abesti bat sortzen edo norbaitek pentsatu goi, pues niri okurritu zait riff hau. Eta norbaitek jotze du riffa, eta orduan horren gainean bakoitzak berak dituen pues, talde gustokoekin edo pues, hortik hartu dituzun ideiekin, pues más o menos joaten gara pizkanaka puzleak pieza bat bezaren gainean jortzen, orduan bakoitzak aportatzen du bere ikuspuntua eta bakoitzak baditu bere talde gustokoenak eta hortik ez ditu ideiak. Eta letren hildotik, euskaraz egiten dituzue letrak, Bai. bintzat nik ikusi dudana, euskaraz. Danak dira, euskera, no? Bai. Eta nola sortzen dituzu, abeslariari esaten diot, ez dakite zuk idazten dituzun, edo ez, edo guztion artean, edo nola egiten duzu letra. Ba, printzipioz bai, Luken eta Bio konposatzen ditugu, egia da beste batzuk ere, ba, gitarrista askotan ibiltzen denez, ba, trasteatzen eta hola, ba, ateratzen ditu baita ere bere abestiak edo bere estrofak, eta gero, ba, aldatzen ditugu edo ez, eta holakoak. Hori egia da, adibidez, neguko txoak abesti hori hasi zela, ba, Luken eta Biok geundelako, ba, parkean aspertuta, eta hola hasi zen gure momentuko, ba, ez dakit, ateratzearren ba sentitzen genuena momentuan edo, eta ez daukagun mezu zehatzik oraindik argitaratzeko edo. Eta gero negukutxoak izan da jendari gehien gustatu zaiona. Eta nola ezagutu zineten, ze ez dirudi, agian zuen lehenengo taldea da, baina trebatuak bazaudete musikalki, ez? Danok ikasi gula musika eskolan. Jonas ez, baina bere da Luis Bill orduan baduka influentzia etxetik, así que... Eta gero bagu kuadriakoak gara guztiak galderi izan ezik. Ni naizelako bere naia. Eta orduan behar zuten, osea, sin más, beste basu joleak utzi zuen taldea, eta orduan behar zuten basu jole bat jotzeko justo zeukaten kontzertu bat entzat, eta orduan esan zidan nenekok, eta zan pues vale. Eta ja geldu naiz. Bueno, dena geratzen da etxean, orduan. Bai. Eta, zera, zenbat denbora da namazue taldean, eta orain arte zenbat zuzeneko egin dituzue? Urte bat eta 2 hilabete, edo Bai, urte bat erdi, más o menos, no sé. Eta orain arte zenbat kontzertu egin dituzue? Nik bi. Zazpi, Bai, zazpi horrela. zait mehatzen dakigu, baina... Bueno, urte bete izateko, bada... Bai, badira. Eta zen moduz moldatzen zarete zuzenekoetan? Orain arte zelan izan dira sentsazioak? Nik uste dut ondo. Hasieran bai izan zela pixka bat arraroa eta oso urduri, baina orain pues asko lasetasun askorekin hartzen ditugu. Bueno, batzuk bestek baino lasetasun gehiagoekin hartzen dute, baina... Adibidez, gure alde esateko adibidez orduinan gertatu zen gitarra bat apurtu zen, kontzertuaren erdian, eta ja, pues ez dakit trebetasun hartu gun edo, baina vamos, hasi ginen improvisatzen, eta nik uste dut nahiko ona izan zela kontzertua, gertatu zenarekin. Gainera egia da, beti gure publikoa, gure lagunak direla. Orduan, ba, Baitetik hasi behar da. Bai. ba, orduan, hori, lasaiago behar bada aurkitzen gara estenatokietan eta. Eta gero, zuen kuartela, nolabait, gaztetxean dago momentuz, ez? Bai. Zela moldatzen zaretean, edo... Ondo, sabadokago entxegu gela txiki bat, oza, más o menos, pues, estudio honen antzekoa, eta hor dago bateria bat finkoa, eta gero, pues, etxetik hartu ditugunak, edo parit dizkiguten amplifikagailuak eta, pues, normalen elkartzen gara astean behin, edo alba dugu astean bitan, depende denboraz nola ibiltzen garen, porque asko kanpoan ikaste dute.
eta hori, eta momentuz ari gara ondo moldatzen. Osea, igual aurrerago ja, pues, hijada batzuk perfekzionatu eta, baina, bueno, printzipioz ondo moldatzen gara. Eta, bueno, momentuz, daukazue plan bat, epe ertainera, demagun, dela diskoa ateratzea. Uda daukagu ate joka, ez dakit ja kontzerturen bat, atera zaizuen, udan edo lehenago. Bai, urrengoan 18 izango da, maiatzak 18, Amurrioko Euskal Jaia dela eta proposatu ziguten egin algenun kontzertu bat, berriz ere ibiltari izango dana. Kamioi baten gainean. Ez da lehenengo aldia, ez? Garren aldia da. Eta, bueno, momentuz hori da gertuen daukaguna. Bueno, eta gero, bueno, Juan. bai, San Juanen, uste dut pasaren Ekainak- urtetik, gainako eta, bi. Pasaren urtetik aurrera ari dira egiten Amurriko udalak eta ez dakit nor. Asteburu musikatu bat Bai, egiten ari dira. como, pues eso, taberna ezberdinek jartzi dituzte kontzertuak eta orduan badaude, pues ez dakit igual 8 ordu jarraian Amurreko taberna guztietan dago musika. Orduan joko dugu kontzertu akustiko bat herrikon. Amurreko herrikon. Eta, bueno, zer ikusiko du, bueno, akustikoan, zein elektrikoan, zer ikusiko du publikoak. Pues printzipioz, grabatuta ditugun 3 abestiak fijo, eta orduñan jo genituen abestietatik aparte, osea, grabatu nahi ditugun abestietatik aparte, igual bat edo 2 abesti berri ere baitugu. Printzipioz, egiten dugun programa edo antzekoa da. Egia da egiten dugula bertsio bat edo bi, hola jendeak kantatzeko eta... Eta orain arte, zuen uste zein izan da zuen kontzerturik onena? Amurreko Niretzat Jaia. orduñakoa. Bueno, Niretzat Amurrekoa edo Orduñakoa ere, bai. Bai, baina, bueno, uste dut Amurreko. Amurrekoa oso nahi izan zen. Niretzat onena. Gainekoa? Bai. Osea, espero duzue, kalitate kota hoietara heltze aurrengo kamioian edo. Bai. Joder, bai. Espero baietz. Bueno, eta epe luzean zein da zuen erronka? Ez dakite diskoa, pentsatu duzu zerbait gehiago, edo urratzez urratz, zein da? A ver, igual kontzertu bat jotzea, ja, Aiaraldetik kanpo, nik uste hori izan daitekela ideia on bat, vamos. Así como meta. Hori eta diskoa uste dut, bai. Ederto, bueno, hor daukagu Belgorriren urrengo erronka dela diskoa, eta eskualdetik kanpo norbaitek ikusten bai du elkarrizketa, animatzen den deitzen, edo ez dela zuek deitu. Bueno, Belgorri, mil esker gurekin egoteagatik, Zuei. eta bueno, laster arte. Vale.